nire abe garaixan orduantxe gauza barri pila bat eta ikusten, ez, gure inguruan, adin hortan beste dozeinai estiluan, gure inguruko dozein moan. Eta horretako sorpresa bat edo izan zen musikia, ez? Korai ez, ni etxian eharreban zintxa zaharrak eta zintxa, eta zida hau zintxa bat, ez? Gu remen orduan batxileruan junto gauzen Lazkano, Gorka Lazkano eta Josemai, Azpitarte, Irurok, eta ikusi izan zerbait suertauzala han, ez? Ide batzu eukala grupo bat itxeko, da orduan gaina bastante jebisa ginean, ondio bejarraketan du. Eta akordain ez orduan, klaseko beste batekin bai, Patxi Romero. Eta akordain naiz izen batu ziala Latzan Garratz, zen aziran Bouto, egon zen behoi, ja, Erpe, akordain naiz izen batzuk. Ezkenien Latzen bakar geratu zen, eta bueno, epoka hortan, ja, geure pinitu egiten geben, baten etxien juntau, merienda diteko, bideuekin bideoklipa grabau, eta, kristo, mobidak ja, geure buruan, ez? Jota ondo pasatzen izan. Eta hori klabia izan zen, erabakiteko, benetako gitarrak eta hartzea, eta... Eta hoxe, hasieran bezek izan zeinek kantau bideen bezta, eta hoxe, lokala lortu bizu bestea, eta... hoxe. Ja, hortan jarri ginen nien, Uriarte futbolatik ezauketasuan Marti, eta beha komentau zotzan, beste bat biak bela bitarria joteko, eta hola. Eta, nik orduan enekoan bateixek, enekoan lokalik, enekoan ezer. Nun ensaio eta nun jota ezer. Dono esan, hastian behin, 40 minutu musika eskolan, hango bateixekin, eta maixuekin, eta klasi emun, eta gero, ekutxene ordu erditxo bat edo, antxe, neuretako, apur bat ateko. Eta korrein ez, lehenengo aldixien, etorri ziala gara, Marti, Uri eta Josemai, euran gitarra espainola egin eta lehenengo akordiak edo, betzete, izango zena geroko asixia nik uste han sortu zola. Nik Aitor da Josemai latzen den esautu nuen, dagoena alera ja esautu nuen lehenengo momentuan, praktikamente gorka bat eixen jarri jauen da Josemai bajo bat orkan txintxiliz, ez? Aitor esauketan batera giretzelako ekipuan eta hala. Eta nik uste gorka bat Josemai eta Aitor behaitxe baiziala euran lagun artean eta hala, bastante musika saliak eta zorto heavy saliak, ez? Ordurako ja heavy-xak zian. Latzen baino lehen hau, latzen kidea heavy-xak zian. Eta ni igual ez, baina eurako Martin gusto musikalak etzian orduan gu geukanan berdinak. Zean, beti eukido beste ikuspuntu bat, zabalagoa edo beste geurekin konparauta diferentia. Eta Neil Young da, Neil Young zein hostia da hori, tio. Gu orduan Iron Maiden eta Halloween eta hortxe gaitzen da, Neil Young da. Eta goten da, hostia, hoi be, ondo xio pao negoten dauna, geure artean komentatzen egin da. Hola, hasi ginen apur bat, Abizo duzuen talde basarte zala eta honetxe zian, latzen zian. Eurak hasieratik adierazi eben ja heavy metala egiteko asmoa. Eta euran idoluak bestiak beste horre zen, Metallica, Anthrax, Halloween, Iron Maiden, metaleko jainkoa hundixak, ez? Eta eurak, bide hori jarraiketako asmoa duten. Eta gu egisa esan deskojona biten ginen. Esaten memoko batzuk, ontxe hasibarrixak eta hona gatoz ja, hori ez, ambizio horrekin heavy metala egiteko, danok hasi ginean, Eskorbuto eta alako taldia joten. Gure barreare ikese-gezian gelditu zian, porque 2 hilabete berandu hau, ja jota zua ebitzen, euran idoluak zian talde horrein bertxinua joten, eta hostia, egisa esan ondo egiten egin, oso ondo egiten egin. Hasierako helburua, ez dakit. Azkenean dagotu kuartuan pegauta
dana posterak beteta dagotu, eta esan dut, nik egun ematen guro olago postera ematen egotia, eta olago guro izatia. Hori dagotu, hola, utopia o kimera baten mogan hasieran, eta esan dut, ningonen nik olago zoze, eta... Baina, bueno, gero benetan lokalea fan eta aztezaren nire joten esan dut, hostia, nire gurotena ondo pasaikia, hiru tipo honekin ondo pasau, nire kantuekin, apurate, buruen bueltaka dagotzun idea horrek apurate kanpora atara. Korrien ez deskubrimiento mitikoak de distorsioa. Orduan arte gitarra elektrikoa esautu betzan iten, egun gitarra espainola bat, eta esaten gen, tio, hor Metallican diskoan entzuten dana hori txuku hori zera ikin da, ez? Eta Metal Zone mitikoa erosi genean, zapaldu genean da txun nahi hostia. Hola ikin da, ez? Hola ikin da, bai. Hori izan, lehenengo deskubrimientoa zen, el mitiko txun, a ber zela izan. Egixe esan, gartu ginean, da juntau ginean, ja, hor laguntza asko egigen, hor konpon moko talde batekin, ja bere infrastrukturia montauta sakola, maixa. Kuriosoa, nik uste dut, gukagun lehenengo helburuetako bat, eta baino uste dut zenengo urtetan bastante aldatu dala taldeak indala, baino ikusten duten ez, nire uste dut lehenengo helburua zan musiki egitea. Isa joten hasi baino lehen hau, guretako beste talde batzun musikia jotia o beste musika bat jotia, esan zen alago preensaio bat emoan jakin arte zela kojonez itxen zian kantzinuak, gure helburua zan jakitea zela itxen kantzinuak, eta ez maz, lehenengo lau hilabetetan hola, ja bersinuan asuntua, ja, bersinuak ez gure kantzinuak egingo, ez? Riff batzuketara eta ez diren pegau eta lau gauzak. Eta, bueno, hasi ginen gure kantuak egiten eta, bakorrein naiz, lehenengo kontzertua, hemen oinotiko ongita ebernan lau eta mairuan, oker espana izan zela. Gu bastante lanzauak izan alde hortatik. Geukan kantuekin ja, tranquilamente jogen ongitorriko tabernan kontzertua, 3-4 kontzertu, 3-4 kantu jogen. Ordu pila bat, egunero ordu pila bat sortzen, lokalian. Eta kapaz esan ginen, itxeko abesti batzuk, sonaitine behia bastante ondo, melodixakin eta ala, igual ez ginen ejekutainen oso honak, baina beheko egun melodixak eta isa teknikamente baina geixo mejor egoen abestixak iten, ez? Eta lortu gen, beste sorta bat, ja, bastante potolua. Ja, hortik aurrea, hasi ginen, kontzertuak eta topaiten, hemen oinatin bertan, hile ginen Arranon, Zubian. Ikusita zela hasi ginen eta zenba denporara eta adibidez Putzu Beltzean, zala maketan dauen abesti bat, zala isa latzelen lehenengo abesti ofiziala daguna barera, zirekin, bukaerekin, estrofa batekin, estribillo batekin, zati batzukin, 3 minutu, 4 minutu, bestiak zean, 2 minutuko zatixak eta alaz. Eta ikusita, hori zaleke hor oso denpora gutxixan, kriston evoluzioa lortu dela, ez?
akordaien, pentsaien jarria, barrauria, nostalgia, dana batea dut ez? Oingo ikuspuntutik behiuta esan nik uste dut hori dana talde batek pasau inbidea gola. Ez dakit, hau, exactamente, nik dago rekuerdua epoka hartan Jimmy Zabaskula, eta zuek, dagotze abesti guapuak, gatik ez faten eta ez duzue grabaiten. Honek decentemente sonaien da, eta rekuerdo hori dago, gero igual gizurra zangoa, baina... Eta, bueno, planteo ginen, abesti batzuk grabon nik bela, ez? Eta, bueno, ebili ginen begira pitxe bat, eta zeuen hortik, enteraiten zeinekin alzan grabau eta ala, eta, bueno, urten zan hor Carlos Creatorren izena. Egon ginen Bilbon aste bete, bulen etxien, bul orduen ikasten egin Bilbon. Eta egon neukan etxia, eta egon ginen aste betean, ez? Bazan, estudiora joan, hainbizian orduak egin, grabau besti autokoa, buelta baten bunkaletik eta berriz etxea, ez? Da, urrungo guneako, ze plan geukan, hori berriz etxien zelala entzai hau, gitarrak eta entxufa barekin, ni makillakin lurrian joten, eozer gauza, ez? Esperientzia hori, etxetik kanpoarako esperientzia hori, gu lauro gainera, ez? Bueno, egisa zen, bai pentsatzen dut, lokalian lan politxa egin ja eruan gehiela kantuak. Momentu hartarako goia zen denporia ikusitza eta hola, bueno. Eta, bueno, zeia besti gradu geden, eta, bueno, hori da, ondela gutxi berriz argitaratun jotzeri daika maketia. Eta, bueno, bueltako, kriston impulsua eman zen, kriston laguntza eman zen. Osa, oin denporiakin, igual defektu gehiago eta legizentzu biozuna, baina borduan, kriston sonidazua dukan guretako, osa, zen, de repente sonaitia benetako talde baten moan, osea, isa entzuten gen talde horreiteko moan sonaitia, ez? Baina eta legizentzu pegak, baina, orduan, salda hostia, osea, akustikak eta bestia eta koruak eta... Eta gauza interesantik izauen, da sartu ginen ara, eta guretzat izan zen beste gauza, beste tipo bat opaitia, normalien itezanetik aparte, aporte jesauena, ez? Burua oso zabal eukana, ez? Kaseta eskuan eukila betxu, hau da gure maketia, etorru ginen, ez da kabiu zela ginen beharrikan, esatik, ezin ginen neon gentieri irakutzi bari betxu zetan egon gaien, hau da gure maketia, ez? Zaina garrikia dortu zate, olago... Emozioa bat, ez pozu bizi izan ezin jala hitzakin eskribiu, Igual, lehengo recuerdotatik igual maketia izan zen impacto geixen munduztana. Segun lokalian, ez egiten ikusten zebela, eta kontzerton batutan daula. Pero igual, bazan kalidade aldetik eta baita, sonida aldetik, limitagoa, ez? Momentu hartan, bastante éxito auki dela gure inguruan, eta gero hortik gutxira, Euskal Herri mailan, maketia Euskal Herri mailan entzun izan. Zela ibili ginen maketia banaketako, eta egisa da, ilusio ganaken, ibili ginen Goierri danian, hemen Bailara danian, Lagunairi Iruña, Bilbo, Donostira kapitaletan eta jarteko. Banaketa bat, oin ikusten duzula, eta jota kainerua. Eta
nahi jan R7 sarraken da. Eta, bueno, handik gorako ibilbide dana, progresio, gorazkako progresio bat izan zen, etengabekua. Eta hortik etorri zian gero ja Euskadi Gazteako entzuleen saria, egin txotx lehiaketako lehenengo sarisa, hori, kontzertu handixak, ja zelabait maketa bakarrakin latzen fenomeno sozial bat eta kultural bat bihurketan hasi zen. Orduan egin zen, oin behin da Euskadi Gazteko maketa lehiaketia. Hoi izaten zen udazken partien, eta zen, bueno, tezatik ez du gora bialaketan da. Bialdu ingo, a ver se pasain, a ver los entendidos, a ver se izaten da hori. Eta bialdu gehen, gure maketi hori, eta entzun zen, gure musika gaina raixo entzutia, esan, bestela ez ginen nahiako beste jente horta, jaiteko beste bideo bat, ez? Euskadi Gazteko lehiaketana, nik uste gaina epoka hortan beste karisma deukala, oindakona gaino. Eta, egiz esan, asko lagundu duzkun, batez be jentiak ezauketara, ez? Zeti, zuke intentzio hon dana eguilik etzu eta musika munduko honena eskutzu jentiak ezauketan, ez zoia sinumezia, ez? Euskadi Gazteak epoka hortan neukan injarrakin, hori mundozkun, ez? Jente askori iriztia. Eta guetza gaina sorpresa esan zen, ez? Ni orduan esan zen lehenengo aldiz radixoen zure ahotsa, zure musika entzutea. Oso kuriosua da, ez? Etza oiketan, ez? Kostauxaku urtia pasabala, kostauxaku oiketa, ez? Nik izte epaimai horren aurrean gu nun egongo baina, baina dakiuna jentiak gu aukeratu gaudela, ez? Eta hori guretako orduan izan zen pasada, jentiak gu aukeratu gau. Osea, igual jentiak ez dago kriterio, ez dago idei, igual da. Gu ez geukar, larri egitea zen. Baina bentzat, jentiak guztokoak ginen, ez? Eta hori guretako izan zen, kriston, bentzat ez gabitze, alperrik, ez? Bagabitze horretan eta gaina zehose hori guztokoa dago jentiak, ez? Oso posgarri izan zen hori. Egin txotx, igual izan zen urrengo momentu, urrengo saltuaz. Ordurako ja daukagun guztiot maketa lehiak eta irabazita, entzulean saria. Eta oso denbora gutxi izan zen ja egin txotx. Eta, horre gure alde egon zen, ez dakit joinetiko jentia ordutik ja gurekin oso ondo partai izala. Eta, joven izan zen guretako egun bat, ixi esan borobila, ezta? Borobilaz, pasagoen oso ondo, egin gen lagun pila bat, eta gaina eukigen suertia, jentiak pentsago bela guri emutia esarixia, ezta? Eta hori esan gen, jode. Hemen be jentiak bultzatu esku, ez? Jode. Zelago ondo, tio. Eta orduan egin txotxek guretako suponibena zen, parte de hori, de kilo bat irabaztia eta ampli guapo bat irabaztia, baina hori esan lo de menos. Gixima esan zen, lehen Euskadi Gaztean jartzen duzko moan, ja de alguna manera eginen be, ginen talde bat agarketan gineana, eta gurati berbait ezala, eta beste bultzada bat izan zen, ez? Eta gainera, kasualidadez, egun hartan, han,
ikusle moduan, Ritxi Aizpuru, zala Oiuka dizkaetxeko koordinatzailea, arduradunak, eta han euen. Eta, bueno, gu jota gero eta han trago batzuk hartzen gabitzela, etorri zen gureana, ez? Eta, esan, nik Ritxi nahi beste duteko, eta, baina, hau, zein jo gau, eta, esan dozkunean zein zan bera asmua, gatu ginen danon flipota, esan dozkunean, haber, interesako xakun guri, disko bat grabaitia, ez? Ja, diska bat, benetako produzio bat, biamoko produzio bat, estudizio hon baten elkarren, da ber, gura gain Oiukakin disko eta atia. Gure karakteristika gure efektuak badako, ez? Gure karakteristika on bat da oso aurpegira joten dula, gara oso zuzenak. Doku kapazitatea hori ez egoteko lurrera begira, sino jentearekin enkarretiko eta horrekin ikuste dut taldeari ikusten zabitzenean mutixabela beste potentzia bat, ez? Guga sarra joten garen, aurpegira begira eta tope. Eta hori leku txikian pila bat egartaz. Mutiko gazte batzuk zian, oso inusentiak ondiok, baina hori, bizitza arluan eukain inusentzia hori, musika mailan, erdera esaten da moduan, konkrezez konpensaien eben, hori, eukain kalidadiak egin. Gorka baterixan, hori, animali bat zan. Marti puntea egiten azte zan, jentia flipauta durra daixola galdiketa zan. Uriarten agotza, ze esanik ez, Josen, ez dakit, salvajetasuna be, zan, ikusgarri xa, ez orduan, lau mutikoarek ez dena izua beteten eben, hostixa txarrakin, aktitude oso rockeruakin. Ez oso azkarrak nuzan dana. Orduan zaten dut, maketia urten zanean eta maketia zabalkunde bat moten hasin zanean eta hori dana, baina isa segido etorri zan diskoa grabatzeko keriaz. Orduan horregan zana, betikoaz, abestia konponiteko, abestia konponiten lan asko, ez?
Bueno, lehenengo diskua grauen Donostian, Elkar estudiotan, 86ko abuztuan. Bai, gu dudarik ez geukagun, maketia eta gero diskorako soinu aldetik eta kreator gura gebela gustau segulako, zela urten zen maketiana, eta bueno, eske geixo pentsabarik. Eta bueno, gauzia da, oiukek behan jarte xuala estuixua, zala Elkar, eta hango tekniko batean bizala. Jan izatia, usteot, kasualia izan zala bat turnu batik, edo tot uste guk espreski izkatu ideai peso egun Jan Fokas izan behar. Esango neke Jan Fokasek, aparte dakon esperientzia dana, dakola kriston oído ona. Entzuten dau, eozer gauza beste inok ez dagoen entzuten Jan Fokasek entzun egin dau. Eta orduan, alde hortatik emunen Jan Fokasek rektitudia eta esperientzia eta gauzak gola egitea tradiziona alde hontatik. Carlos, rockero, palo bueno, palo malo, es el rockeroa rockeroa de los de toda la vida, o sea, míticoas. Ingrediente danakin de sexo y drogas y rock and roll, eta hori bertako hori izan ciencia ficción, o sea, nik ustea beste mundua, eta bai, gerora gauzak esplika joza, bai. Burruka horrek, gauza interesantia, lorketia, nik uste dut inebela, ez? Eta ni horrekin gaketa, ez? Pareja oso ezberdina, baina komplementauta interesantia. Estudio handi baten, sekulo egon bai gauzen, guzatu ginen ara, esan, jode, nik hau telebizioa magarri ikusi bat. Zer da hau, hainbeste argi, hainbeste botue. Holago salatzar, esan, jode, no atorri gagu. Estudioan zitxau dela oso talde... Etxaik nola esan? Ikuan gaztiak izateako, ikuan oso disiplinatuak, oso serituak. Oso garbi zitxaken zertzian. Horren ez, bilenan lanien, eixa apurat de pintxe esaten dena, ez? Janek, aritze traen beste kable, jarri hauan, beha, ikasten, lanien bai, baina ikasten bai, ez? Eta orduan esotuen, aritz, apurat, gu baino zarrago esan, baina kastia esan orduan bebea, eta orduan hasi zen gure arteko harremana, ez? Aurkitu zaitez! Eta bai, horria bai dediko ginen gixen bat, direktorko talde bat esatera eta kontzertuak jotera, ez. Hor bai dago rekuerdan, probablemente geratu bebela, komposizio lana geratu bebela, kontzertu bat eta kontzertu egitera dediketiko, ez. Lehenengo diskua urten dagoan, Aitor beha ibilizan apur bat, deiak eta jasoten gentiana, kontzertutarako eta... Lo pasa que, gau, gube gizetan ez gaiko egun, ze pasoko zan, ez? Baina gisa da, bueno... Aitor apura erreta bukatu xuala urte hartan, telefonoa jota jo, ama beha, behar hartzen errekau bat, eta bueno. Eta bueno, ez da izela, topago ben telefonua momentu hartan Abar zanan, Abar enpresia, managerrak. Beak lehenengotik esan duzkun baietz. Hori izan zen guretako batxa beste zea bat, ez? Jode, managerra dago, Managerra, ezen da moan lehen produktori hauen managerra, jode. Igual
igual musikoa eta anaka, ez? Ni hasi nintzen lanean mundu honetan, orain dela 14-15 urte, bai, komarekin. Eta segidan ja, hasi nintzen lanera latxenekin. Eta, bueno, pues, pentsa, esazu, azteko bi talde bi hauek, pues, oso ongi egon zen, ez da. Eta gero, personalki mailan, pues, nire bizitza osoan talde eta artista askorekin aritu naiz. Eta egia esan, managerren eta artistaren harremanak ez dira oso errezak, batzutan zaila da. Eta, bueno, kasu hau berezia da, bai, profesionalki harremanak izatez gai, lortu dugu lagunak izatea, eta hori polita da. Osea, xaukat epoka hori, como amets kontinu bat izan da moan. Zorro kontzertu txikian eta ala, platzen, osea, bai izan talde bat, Fatima ziren ikusten leku txiki batera, atzekin flipa hori zen, osea, oso zoruak ginen, osea, ginen oso agresibuak eta animali batzuk direktuan. Gustatzen zaigu eskenatoki gainean daudenak jarrera berezi izatea, bai? Zerbait bereziki, zerbait desberdin transmititu behar digute. Baina baita ere gustatzen zaigu eskenatokitik kanpo persona naturalak izatea. Eta hori lortzea ez da erreza. Eta bueno, hauek, bai? Iker, Aitor, Gorka eta Jose lehengo momentutik lortu zuten. Kontutan hartzen dugu oso gazteak zirela, arrakasta ailegatu zizenean, merito gehiago daukate. Eta hori da gutxi gora bera nire esperientzia bereekin, taula gainean eta taula behan, ez da. Nik uste otor lehenengo diskua akabo eta apur bat ja hartu gebela ondiok zikabe, zatik geu bastante sigilegu eginan geure buruai eta bat abestiai. Ondiok beste martxa bat sartu gara, nik uste dut. Hor, derrepente ja baiteken faiuak zuzenekotan ozin impresizio, saiatu ginean, urrengo diskua oso landuta fatea, ez? Tarrifak ordu asko sartu, egunero lokalian, gogorra izan zen disiplina aldetik, baina, bueno, azkenian gero nik bigarren disko horretan urten dian kantutan ikusten dut lan hori, ez?
17. urtea egin geben, disko hori presentatzen, kontzertu pilatxo bat eman geben, 17. urtean. Eta, ia, 17 urte, erditik aurrea edo, plantea egunean, beste diska bat grabatxeko ordua esala, ez? Urrun urteei behira, ez? 18 kaleraketako esmuekin. Kriston recuerdo ona daku disko horren grabazioa eta dana, osea, prestaketa niretako izan zen ja lehenengo lan profesionala. Osea, ja seria batekin da medio batzukin eta, hombre, lehenengoa bai, baina ondekan oso umia ginen ez ginen kontrola jenen beste eta bueno, Carlosen produkzioa eta kakina baita oso diferentia zian, ez? Berba inge benian Ritxikin, Ritxi oiukako gen, bigarren diskoa oiukakin talak gen. Eta inge benian berba Ritxikin, platea gotzan, igual beste produktore bat hartzeko gogo eukala, ez? Kantu eri, beste ikutu bat emuteko, ez? Eta, bueno, beste izen batzun artian, urten zen, Kaki Arkadason izena. Baina, iruditzen evoluzio bat izan duela. The Heavy rock aldea jo dutela. Eta jaztea, bigarrengo diskare, ezagit, asko ze tempo hor ja, neuzet aldaketa ondixan barra eman zutela. Baina asko ze heldugua bezala. Esku frenua jarri, tempua eta asko ze kantu gildoguakin eta sakonagoak edo ez dakipa. Eta, bai, salik hor beste martxa bat sartu gela eta talde moan ikusi gela, profesionalak ez, baina, ja oso afizionatu ez, ja zerbait segixuan sartzen gabitzen. Eta, hola, torre zen bigarren diskua.
soinuak momentu nean eri oso asko konbentzilen niretzako oso grabe geratu zen. Baina, bueno, Rosen abestixak zian, momentu hortan latzen zana, ez? Eta zen makina bat, agresibidade makina bat eta violentzia makina bat, ez? Bigarren diskoko prozesua hilabete edo egon ginen behoi, orduan. Grabau eta nahaztu gutxuela era. Grabazioako prozesu dana bukatuta gero, planteagotan, elkarreko aparkalekoen aritzei planteagotan, gura ben izatea gure zuzeneko teknikari. Ez guk ordu arte ez guen inor, guk faten ginen eta zuzenean joteko eguen ekipoko arduraduna izate zen, guri indoskunak sonorizau, ez? Diskuan aurrera pasu egin gehe moan, zuzenea begira gura geben aurrera pasu bat emutiaz. Eta zala guk diskan lortutako soinu hori plazan be izatea aldanik eta fidelena, ez? Nera aurreneko pauso izan ituzken zuzeneko munduan eta nola bat ez dakit, rock munduan sartu ziatenak, ez? Plaza o kontzertu munduan sartu ziatenak behaiek izan duzien. Ze elkarreko taldiak normalian ez dira, estudiotan ez da rock movimendu handile izaten. Orduan nola bat tekniko eskaparatien behaiek jarri ziaten. Pine bat, elduagoako ginen eta baita hori, Javier Txokin hasi ginen manager lanetan, Aritzekin hasi ginen tekniko lanetan, eta baina zan talde bat, isa profesionala, ez? Asko ikasi gehen jikuzinioa baita pila mejoro gehen, estetikia, dano dukagun luzia, broma gutxi, nire goten rekordu hasian oso kontzertu gogorrak eta oso kaineruak eta talde bat oso direktu oso talde ona, nire goten rekordu hori da. Eta bigarren disko honetan ja aritz tekniko zauela, beste puntu bat anaiz egon ginen, igual hobeto zala kontzertu gutxi jotea, baina kontzertu bakoitza hobeto eligiuta eta hobi izatea, ez? Eta hola xin geben, azkenean proposamen pila jaso geben, baina kontzertu gutxi jo geben, guk nahitea. Eta horrek emutxo ben, aparte gure ensaio orduakin eta kontzertuak zain jutaua, teknikoa soinukua eruatea, eta horrek danak ineben, kontzertua borobilago izatea, ez? Bi disko, daku managerra eta daku zuzeneko teknikaitza, ez? Eta gu baituk betiko lau pardilua, hau poliki dabil benetako rock talde baten formia hartzen, ez? Latzen gebitzen hirugarren diskorako prestaketan abestixak. Nuste daukagula, 6 abesti, 7 abesti, baina gorputza letra barik eta hola, baina melodixak eta gorputza inja, eta baina politiko, baina 6-7 abesti inja. Eta, zan ja momentua, negoziateko, berbaiteko desketxiakin hirugarren diskoa zelaingo geben, ez? Arantzako kontzertuan aurretik,
nik personalki pasautako movida batzuatik, baina neukan buruan bueltaka taldia izteia, ez? Neukan enabilen nire euneko emuten ez nabilen taldiari, eta nik hori ez nire gura, ez? Nik hori enotzake onartuko beste taldekide batei eta ni hauen nintzen hasiko berdina egin, ez da? Euneko emuteko gai ez nintzen, nik ustenen taldien dako gonena zala neuk izteia, ez? Bueno, Gorkak proponio duen taldea jaretia, eta, bueno, zipioz proponio duen beak taldea jaretia, eta ginean boko taldea esan da txikitatik, amagos sortetatik musikia batera bizizan gebenak eta latzen batera bizizan gebenak esiratik bukarara, eta gaina zinan, etzan gure obidia zinan profesionala, gordan, etzokan sentido horik kasu hortan, mantenila zehose bizirik, baina etzala reala, ez? Eta Gorka egin izanen, Gorka espado jarraiketan ikusten dut ala taldea jaretia eta kitxo. Tristura handi da. Egitea zatia, tristura handi da. Ez da sorpresa. Sorpresa, ez da putada bat izan nuken. Baina, hau entzune behinean bestiak, ez da gizanein eta nahi horre gaina postu noztan asko, ez? Ez da bete noztan asko, ez? Euran erantzunen, noztan ni espan hau, taldia ez dago, ez? Esan gura behin gutako lautako bat espaldin badau, ja latzen ja ez dago. Egongo da besta bat, eta izena egongo da, baina ja latzen taldia ez dago, ez? Latzen musika taldia izati ez aparte, izan baino lehen hau, gara lagunak, ez? Niretzako izan zen, jarro de agua fría, ez? Ezin geben ulertu, zer pasau zen erabaki hori hartzeko. Taldia bere momenturik koxuenian eguen. Ni separate zidan notizia hemen lokal. Enez akordatzen exactamente, baina seguramente hemen lokalien izango zen, eta egin zen bastante flipota jarri. Askok sinistu bezin gebenin, da bueno, etorri zen 19 abuztuan 13an Nafarroko Arantza herritxoko azkeneko kontzertua. Ez dakit, netako izan zen, emazken latzen nekaberia, gure gazteizan asko markauen epoka den akaberia, ez? De repente, nintzen egin ala idea, de repente, hostia, latzen nekabo egin, ez? Eta, oso emozionantia. Eta gero, Gorkan histori guztia, eta, momentu zeak izan dituen. Zegit nola zen. Gogorrak, baina eusen, alde hartatik rekordu bat, oso politia, izan zelako agor bat, intimoa, baina ez horretik esan politia, ez? Beste aldetetik gogorra, esan ni beti pentsaba esan dut, ez zala taldia desegiteko momentua. Ez zala esan bukaera hon bat, ez denporan, ez inulako... Ez zan taldia desegiteko momentu naturala. Egun politia pasau egin, eta zela bukatu eta latzen azkenengo festixekin, baina ez, eta guztek egin danak eusela. Egon bi ginen danak eusela eta... Kontzertu tristea da izan zen, latzen entzat. Beste urte batzuia pasau ziara, beste kontzertu, beste ordu pasau eta bero, baina zan azkena, ez, beti ja berbaina gauzen aurretik azkena hori zala, baina azkena aieken da neguna, gogorra egiten da alde hortatik, ez? Baina, uste duzulako, gehiago ez da gora. Zer esan kontzertuari buruz, nik negarren denen. Nik Mart ikusi nebenean gitarria, hostixak emuten. Momentu hortan sinistu neben, jodatxo, hauak abodok. Eta benetan, malkuak daixola egon nintzen, eta ez nintzen bakarra izan, seguro. Apa, gente! Bueno, batzu dakitzuen moduan,
Hau gure azkeneko kontzertua da. Mila esker, ona tortiaren. Gure aprobetxaitea momentu hau, eskerrak emoteko bihotzez. Aritzei, gure tekniko fakerrai. Eta betianik, gurekin egon dian eta gaur onatorean inatiko jentiei. Badia, Jimmy, Bull, Oskar horrei danak. Mila esker, ikusiko bat jo.